EAJ eta EH Bilduk lanpostu publikoetarako hizkuntza eskakizunen inguruan plazaraturiko erreforma proposamenek aurrera egin dute ostegun honetan Gasteizko Legebiltzarrean. Beraz, tramitera onartu eta eztabaidatu egingo dituzte. Proposamenok pasaden ekainean ezagutarazi zituzten bi alderdiek, auzitegietako hainbat ebazpenek lan eskaintza publikoetako euskara eskakizun mailaren aurka egin ostean. EH Bilduren proposamenak euskara lanpostu publiko orotan derrigorrezkoa izan dadila planteatzen du eta jeltzalenak aldiz, erakunde bakoitzak gutxieneko eskaera indizea ezartzeko askatasuna izan dezala. Bilboko metrotik iragarki sexistak erretiratu ditu Lagun Klikek. Etxea garbitzea edo bizikletan paseatzea, leihoak garbitzea edo kainak hartzera joatea dira Bilboko metroan Lagun Klik enpresaren publizitate kanpaina batean irakurtzitezkeen mezuetako batzuk. Enpresak kanpaina osorik erretiratu eta barkamena eskatu du. Bizkaiko etxeko langileen elkarteak eta hainbat talde feministek mobilizaziorako deialdiak eginak zituzten gaur arratsalderako, baina kanpaina bertan behera utzi ostean ez dituzte protestak gauzatu. Global Sumut flotillaren aldeko elkarretaratzeak egin dira arratsalde honetan Euskal Herriko hainbat txokotan Palestinarekin elkartasuna plataformak deituta. 54 ontziz osaturiko flotilla Gazaran zihoan laguntza humanitarioa eramateko. Atzo gauaz geroztik baina, Israelgo armada ekimeneko itsasontzi batzuetaraino iritsi da eta bertako kideak atxilotu dituzte. Israelgo estatuan modu ilegalean sartu izana egotzi diete, nahiz eta Global Sumut flotilla oraindik nazioarteko uretan izan. Dagoeneko flotilla ontzi guztiak geldiarazi dituzte sionistek. Gabon guztioi eta ongi etorri urriaren 2ko albistegira. Eneko Goiak Donostiako alkatetza utziko du datorren urriaren 16an. Jeltzaleak ziklo baten amaiera iritsi dela adierazi du ostegun honetan eginiko agerraldian. Eneko Goiak egungo Donostiako alkateak kargua utziko du 10 urtez Donostiako udalaren buru izan ondoren. Eta ez da 2027ko hauteskundetan hautagai bezala aurkeztuko. Horrela adierazi du ostegun honetan hedabideen aurrean emandako prentsaurrekoan. Kargua hilaren 16an behin betiko utziko duela konfirmatuz. 10 urte dira donostiarrek emandako konfidantzari esker Donostiako alkate naize da. Datorren urriaren 16an politika orokorreko plenoa ospatuko dugu udalbatza areto honetan bertan. 10. aldiz bertan aukera izango dut hiriaren egoerari buruzko azalpena egiteko. 10. eta azkena izango da jakinaraztera natorkizue gaurkoan. Pleno hori amaitutakoan alkate izateari ustea erabaki dudalako. EAJko Goiak adierazi du beti izan duela gogoan 10 urteko muga zeru muga gisa, eta erabaki hori bere uste pertsonalari eta hiriarentzat onena denari erantzuten diola. 3 legealdi hauetan martxan jarri diren proiektu nagusienak bukatzear daude. Ez daude bukatuta, baina falta zaiena da azken txanpa, eta hori ondo bideratuta dikoa. Kuarte dena lortua dago, eta nik uste dut, jakinda gainera 2027an, hautagaia ez naizela izango uste momentu hona dela erredegua pasatzen. Hiri proiektua esku honetan geratuko dela adierazi du, bere urteen balorazio positiboa eginez. Baina nik gauza bat oso garbi daukat eta topoarekin gaina oso garbi daukat. Edo hiri batek aurrera egiten du, apustuak egiten ditu, nahiz eta jakin apustu horiek aurrera eramatea gero kosta egiten da, eta topoaren kasuan horrela izan da, edo ezer egin gabe gelditzen badin bazea, arazorik ez izateko, atzean gelditzen zea. Eta nik hori bai garbi ikusten dudala, eta uste dut hiri honetan apustuak egiten jarraitu beharra daukagula. Nahiz eta batzuetan deserosoak izan. Naiz eta Goiak adierazi duen EAJari dagokiola erreleboa hautatzea, zenbait komunikabidek Jonen Sausti egungo kultura zinegotzia eta 4. alkateordea jotzen dute alkatetza hartzeko favoritotzat. Ikasle abertzaleak taldeak greba eguna gauzatu du gaurkoan Hego Euskal Herriko institutu eta unibertsitatetan. Gasteizko mobilizazioetan izan da Maite de Felipe. Manifestazio jendetsua gaurkoa Gasteizen ikasle abertzaleak deitutakoa. Beste behin ere Israelen suntsipena aldarrikatu dute. Eta aste azken gauean erasotua izan zen flotillari babesa adierazi diote.
Manifestazio jendetsua izan da ostegun honetan Gasteizen ikasle abertzaleak deituta. Hiriburuko kaleetan barrena Israelen izaera terrorista eta genozida seinalatu dute. Ikasleek Israelen suntsipena aldarrikatu dute. Hori baita, euren ustez, Palestinak bizirauteko duen aukera bakarra. Halaber gaineratu dute, ura zuritzen dutenen jarrera zein mezuak salatu behar direla, baita bi estatuen arteko konponbidearen alde daudenak ere. Argi jaretia ez dauela bi estatuen arteko soluzio bat, baizik eta soluzio bakarra dela Israelen suntsipena. Israel sortu zalako premisa zentral batekin, zala genozidio hori aurrera eruatia eta palestinarrak erailtzia eta lurrokorraik okupatzia. Orduan, diskurso horreri baia aurreikia. Ikasleek ohartarazi dutenez, 600.000 hildakotik gora dira Israel Palestinan egiten ari den genozidioaren ondorioz, eta beste horren beste gozez hiltzen ari direnak. Gainera laguntza humanitariorako dauden bide guztiak etengabe erasotzen eta mehatxatzen jarraitzen dutela, azaldu dute. Testuinguru horretan asteazken gauean erasotua izan zen Globat Zumut flotillari euren babesa helarazi nahi izan diote, eta baita ekimenaren parte direnei ere. Egoera larria dela azpimarratu dute, eta ikaslei borrokatzen eta presionatzen jarraitzea dagokiela. Horregatik Israelen aurkako boikota ezinbestekoa dela berretsi dute. Arazo ekonomikoei aurre egiteko Irratia Gira kanpaina jarri du martxan Gure Irratiak, Ipar Euskal Herriko euskarazko lehen emisorak. Krisi ekonomiko larrian dago Gure Irratia, Ipar Euskal Herriko euskarazko lehen irratia. Irratiak 40.000 euroko egiturazko defizita aitortu du bere aurrekontuan, eta horrek bere etorkizuna mehatxatzen duela adierazi dute. Egoera horren aurrean, Gure Irratiak diru abiltzeko kanpaina bat abiaraztea erabaki du. Erabaki dugu komunitate bat sortzea, Gure Irratia Gira komunitatea izena eman diogu. Eta helburua da, hori jendeak epe luzean edo iraunkor batean laguntza egitea, elo azoren bidez, egiteanko du hilabetean, 5, 10, 20 euro eman eta hori denbora askil luzean. Eta horrek lagunduko gaitu zilo hori pixkanaka hitzen. Eta bestalde enpresengana ere joango gira, laguntza ere eskatzera, interesetasun bat ematen aldiegu irratiarekin, beraz. Baiatu dezatela gure gana etortzea eta beste laguntza modu guziak ere hartuko ditugu. Arrazoien artean, azken 10 urteetan erakunden laguntzak izoztea, gastu orokorren igoera eta digitalizazioak eragindako kostuak nabarmentzen dira. Argitu dutenez, bi mehatxuk kezkatzen diete. Frantziak irrati libretara bideratzen duen FSR laguntza funtsaren murrizketa posibleak eta euskal erakunde publikoek finantziazio egonkorra bermatzeko konpromisorik ez izateak. Irratitik gogorarazi dutenez, diruaz gain beste lankidetza modu batzuk ere onartzen dituzte. Hala nola ekitaldietan laguntzea, administrazio lanak egitea edo kanpaina zabaltzea. Ahalegin kolektibonekin Gure Irratiak Lapurdiko euskarazko lehen ahotsak etorkizunean emititzen jarraitu ahal izango duela ziurtatu nahi du. Hernaniko etxeko zaintza zerbitzuaren kalitatea eta langileen duintasuna erdigunean jarriko dituen erregelamendua eta lizitazioa onartu ditu udalak. 4 urtean, ia €1.000.000 gehiago bideratuko ditu etxeko zaintza zerbitzura, langileen baldintzak kategoria horretako udal langileen baldintzatara gerturatu asmoz. Zaintza erdigunean jartzeko beharra feminismoaren aldarrikapen nagusienetako bada eta hain justu Hernaniko udalak apustu handia egin du zaintza sisteman, etxeko zaintzan berrikuntzak izango direla aurreratu digu Xaber Lertxundi alkateak, €1.000.000 inbertsioa bideratuko du sektore honetara. Guk Hernaniko udalak zaintza sektoreko eragileekin batera zaintzaren inguruko plan orokor bat badaukagu eta hasieratik izan da etxeko zaintza zerbitzua estrategikoa, ez? Eta horregatik, neurri desberdinak hartzen junga urteetan zehar eta orain neurri pauso garrantzitsuak emateagoaz. Aste honetan Hernaniko etxeko zaintza zerbitzuko langile batzordeak enpresarekin lortu duen lan hitzarmen lokalaren berri eman du. Udalak tokiko lan hitzarmen hori babestu eta etxeko zaintza zerbitzuaren kalitatea eta langileen duintasuna erdigunean jarriko dituen erreglamentua eta lizitazioa onartu ditu. Hori ala aurrerantzan etxeko zaintza zerbitzua bideratuko duen enpresak lan hitzarmen hori bete eta errespetatu beharko du.
Langileen ordezkariek sinatu ahal izan dute hitzarmen kolektibo berri bat. Hitzarmen kolektibo berri bat, 4 urtetako plan batean beraien lanbaldintzak asko hobetuko dituenak. Batetik, bai ikuspegi ekonomiko batetik, baina bai beste motatako baldintza batzuen ikuspegitik, ez? Hobekuntza batez ere etxeko zaintza zerbitzuan lanean ari diren emakumeek sumatuko dute. Soldata hobekuntzaz gain formakuntza orduak, lan orduen murrizketa edota baimen eta lizentzia berriak edukitza ahalbidetuko dute. Eta printzipioz kontratuak 2026ko urtarrian batetik hasi beharko luke martxan. Ja baldintza berri hauek barneratuta. 4 urtean ia €1.000.000 gehiago bideratuko ditu Hernaniko udalak etxeko zaintza zerbitzura. Langileen baldintza kategoria horretako udalangileen baldintzetara gerturatu asmoz. Apostu estrategiko bat da Hernaniko udalarentzat, oso garrantzitsu bat ematen dugu, inbertsio handi bat da egingo deguna, baina ulertzen dugu zaintzak badiela kontu sozial bat, ekonomiko eta politiko bat, eta guri dagokigula apostu hori egitea, eta hori da egiten ari gara. Itxaso Paia sortzailea eta best jaialdiko antolatzaileetako bat izan da gaurko elkarrizketatua. Hona hemen Bizkaiko emakume sortzaileen topaketaren aurtengo edizioari buruz kontatu diguna. Datorren larunbatean, urriaren 4an, best jaialdia ospatuko da Bilbon. Bertan, Bizkaiko alor ezberdinetako emakume sortzaileak elkartuko dira eta hainbat ekintza gauzatuko dituzte, performanceak eta eztabaida mailak tarteko. Eta guzti hori buruz hitz egiteko, 11ko platoan daukagu gaurkoan, Itxaso Paia sortzailea eta best jaialdiko antolatzaileetako bat. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Mila esker etortzeagatik. Zuei gonbidamenagatik. Jendea hobeto kokatu dadin, zer konta dezagukezu best jaialdi honi buruz, emakume sortzaileak parte hartzen duten jaialdi honi buruz? Orain dela 3 urte ekin genion proiektu honi, identifikatu genuen sortzaile bezala, behar bada ez zegoen behar beste plaza edo ez genuela elkar ezagutzen Bizkaiko emakume sortzaileon artean, edo beti unibertsaltasun batetik abiatzen zirela bai programazioak, kartelak eta abar, eta orduan identifikatu genuen beharrezkoa genuela espazio bat elkartzeko. Eta hortik tiraka, 2022an lehenbiziko edizioa antolatu genuen, best topaketena, eta lehenbiziko 3 edizioak izan dira topaketa huts bat, baina egia da aurten 4. edizioan topaketa batetik harago ere joan garela. Eta batez ere da emakume sortzaileak ikusarazteko, sarea sortzeko, elkar ezagutzeko, elkarrekin lan egiteko, elkarren eskutik bideak eraikitzeko, pixkat horixe da ideia nagusia. Esan duzu, lehenengo 3 edizioak topaketa huts izan direla, eta orduan aurtengo berrikuntza izango litzateke topaketa hauek agian publikoari edo zabaltzea, edo beste ekintza mota batzuk planteatzea topaketez gain topaketa horietan. Dena, aldi berean, alde batetik bai topaketen bitartez, hitza eta ekintza eskaintzen diegula sortzaileei eta sare bat sortzen dugu barnean, esan dezagun, baina aurten ere ikusi dugu sare hori kanpora atera beharra dagoela, horregatik ere aurten nobedade bezala elkarlan ugari egin ditugu, programazioa handitu dugu, sortzaile gehiagori eman diegu lana, eta saiatu gara ere bai, espazio desberdinetara jotzen, bai kalean, bai aretoetan, bai adibidez Euskararen etxean erakusketarekin, saiatzen ari gara bebai, jendearen gana hurbiltzen, gaur egun badakigulako gainera datuek horrela diotelako, jendeari asko kostatzen zaiola aretoetara hurbiltzea, edo zera txikietara hurbiltzea, kulturatik batez ere, eta orduan saiakera egin dugu eta geu joango gara. Beraz hori, kalera irtete hori da publiko anistasun hori jorratu edo errealitate bihurtu dadin? Hori da, jendeak azkenean behar bada pentsatzen du emakume sortzaileentzako zerbait dela, eta bada zerbait Bizkaiko emakume sortzaileek sortua edo garatua, baina herritar guztientzako moduko ekintzak dira, orduan horixe da. Ea eurengana joaten lortzen dugun sarea ondino gehiago handitzea eta ikustaraztea bebai sortzaile hauen lana, sortzaile hauek berak. Zer gehiago konta dezagukezu egitarau horri buruz, zer topatuko du jendeak bertaratzen baldin bada? Hasteko, igual pixkate egitaraua baino lehen, bai bota nahiko nuke, orain dela 500 urte, orain dela 51 urte,
ezinezkoa izango litzatekela best bat ospatzea, ez? Pizkate gogora ekartzen dugu bebai edo ekarri nahi dugu best ospakizun bat ere badela, gaur egun baditugulako hainbat eskubide eta hainbat aukera gauzak egiteko, ez? Baina 1952. Urtera baldin bagoaz, Bizkaiko Foru Zaharrak argi dio emakumeek debekatuta daukatela plaza hartzea, kalea hartzea, ezta? Gero Sorgina hitzak etorri ziren bebai 1600 urte inguruan, eta orain dela 51 urte, euskaraz plazan jardutea debekatuta zegoen. Beraz, Bizkaiko emakume sortzaileen topaketak biltzen ditu, ez? Bizkat plazandren eskubideak, sormenaren inguruko pasadizo historikoak eta euskararekiko erabilerak ere bai, ezta? Euskaraz sortzea ez delako izan posiblea eta ere gutxiago erakustea aurrera orduan. Hori abia puntu hartuta, ospatzen dugu, egin aldugula eta egin nahi dugula. Hortik abiatuta, egitaraua, aurten astelenean, irailaren 29an, hasiera eman genion erakusketari, erakusketa besteak, erakusketa prestatu dute Alaitz Urrutia eta Mar Molina sortzaileek. Euskararen etxean dago erakusketa hau ikusgai eta egongo da urriaren 15 bitartean. Bertan 3 instalazio artistiko aurkituko ditu gerturatzen denak eta glotofeminismoaren begiradatik eraikitako erakusketa bat da. Glotofeminismoa da hizkuntza eta generoaren arteko harreman asimetrikoak batez ere aztertzen dituen ikuspegi kritiko eta politikoa. Orduan, hortik abiatuta 3 instalazio artistiko horiek sortu dituzte Alaitzek eta Marrek eta momentuz feedback politak jasotzen ari gara, orduan gonbidatuta zaudete. Urriaren 15 bitartean. Bestalde, urriaren 4an izango da egun topaketa eguna, eta goizetik gauera egitarau oso bat eskainiko dugu. Goizean zehar 2 mahai inguru eskainiko ditugu, Leire Palaziosek gidatuta. Lehenbiziko mahai inguruaren izena izango da Isa aldiz errebelde, eta pixkat norberaren errebeldien inguruan arituko dira, bai Iratxe Fresneda, Yolanda Arrieta eta Afrika Bibank. Eta bigarren mahai inguruan, unibertsala ez bestea. Eta hor, pixkat, lehen komentatzen genuena ertzetatik zelan joan erdigunera, nork izendatzen duen zer den unibertsala, nola eraldatu hori. Horretan arituko dira Bera Alonso, Ana Goitia eta Laura Penagos. Ondoren, sortzaileekin batera bazkaritxo bat egingo dugu, hori itxia izango da, mahai inguruetara edonor gerturatu daiteke goizean zehar, eta ez datorren arentzako streaming bidezko zerbitzua bebai egongo da, best.eus atarian, eta gerturatzen dena arentzako hizkuntza ez da traba izango, eta itzulpengitza zerbitzua eskainiko dugu. Hori mahai inguruei dagokionez. Eta arratsaldean, bi plan eskaintzen ditugu. Arratsaldeko 5etan Guggenheimen kanpoaldean, Amaiur Mazias eta Olfa Sendesnik sarea performantza eskainiko dute. Ordu erdiko kaleko performance bat izango da euskaraz eta arabieraz. Eta ondoren, arratsaldeko 6etan, mahai inguruak izango diren leku berean, Bilboko Bizkaia aretoan, beste egoitza artistikoan sortutako pieza eszeniko bat plazaratuko da. Beste nobedade bat izan da urten beste egoitza artistikoa egin dugula, eta Miren Gaztañaga, Getari Etxegarai, Garazi Navas eta Maria Ustelai aritu dira hainbat hilabetez Dana Sormengunean pieza eszeniko hau prestatzen, eta horren emaitza urriaren 4an ikusiko dugu arratsaldeko 6etan Bilboko Bizkaia aretoan. Gutxi gora bera horixe da egitaraua, baina tartean ere egongo dira beste hainbat gauza. Adibidez, Marisa Barrena egongo da, Wiki Emakumeak proiektuaren arduraduna, izan ere aurten berarekin elkarlanan berezia egin dugu, eta besten parte hartzen duten sortzaile guztien biografiak igoko dira Wikipediara, ez? Hitzarmen honen bitartez. Eta orduan Marisa Barrenak ere proiektuaren berri emango du egunea zehar, eta horrelako tartetxoak egongo dira bebai. Hainbat ardatz ditu aurtengo edizioak, batzuk aipatu dituzu. Horietako bat bada Bizkaiko emakume musikarien egoera islatzea. Zein da egoera hori? Egoera bada nahiko latza, batez ere lehen aipatzen nuen glotofeminismoaren begiradatik euskara sortzen duten Bizkaiko emakume musikariena, ezta? Euskal kultur sisteman emakume sortzaileek prekarietatea, ikusgarritasun falta eta bazterketa jasotzen dituzte, eta batez ere euskaraz sortzen dutenean. Egia da ez dagoela datu ofizialik, saiatu gara, abiatzen ari gara bebai ikerketa berezi bat, eta erakusketa prestatu duten Alaitz Urrutiak eta Mar Molinak lan handia egin dute ikertzen, testigantzak biltzen, sortzaileekin elkartu dira, baina hainbat oztopo topatu dituzte bidean, eta egia da datu ofizialen beharra badagoela eta ez direla existitzen. Saiatuko gara lan hori egiten bebai.
Baina egia da daukagun informazio gutxiarekin nabarmena dela egoera ez dela ona, ezin daitezkela horretatik bizi, gainera kasuan kasu segun, ez da gauza bera bai hirian bizitzea edo behar bada enkarterritan sortzea. Orduan, hor erakusketan adibidez ondo islatzen da, alde batetik adibidez, multzokatu dituzte Bizkaiko musikariak Lego piezatan, hau da, X Lego pieza, gero Bizkaiko emakume musikariak beste hainbat pieza, horrietatik ez direnak, lehenengo multzotik ez direnak erdiak, gutxiago direnak, eta gero Bizkaiko emakume sortzaileak, baina gainera euskara sortzen dutenak, eta hor oso pieza gutxi daude. Eta hor planteatzen da, zer eraiki daiteke, multzo bakoitzarekin, edo, hor, ja buelta bat ematen diote kontuari. Eta gero adibidez beste instalazio artistikoan ikusi ditzakegu festivalen, batez ere hori da musikari edo musika festivalen eta jaialdi pribatu zein publikoen karteldegia, programazioa edo taldeen zerrenda, eta hor ikusgarritasuna eman diete Marrek eta Alaitzek emakume sortzaileei, batez ere euskara sortzen dutenei, eta nolabait beste guztiak estali dituzte. Eta hor nabarmena da ze gutxi programatzen diren, ze gutxi dauden, orduan hor badago meloi bat, eta sandia bat esan dezagun, eta landu beharrekoa, eta gutxienez lehenbizi kontzientzia hartu, eta horretarako erakusketak adibidez laguntzen du horretarako bai. Izan ere askotan esaten da, hori, izaten da, eta realidade bada, artearen edo eta sortzaileen mundua prekarioa dela, hau da, artetik edo sormen mundutik bizi ahal izatea oso zaila dela. Aipatzen duzun bezala orduan, prekarietate hori areagotu egiten da emakumeen kasuan, eta euskerazeko izan duten emakumeen kasuan ere, ez da? Hori da, azkenean eskaintzen diguna, glotofeminismoaren begirada horrek, eta horri bilatu nahi diogu, erdibide bat, edo behintzat mai inguruetan baiatera nahiko genituzkela gako batzuk, pixkat sistema eraldatzeko, kultur sistema eraldatzeko, unibertsaltasun horiek mugiarazteko behintzat, edo bai, egia da, gaur egun euskara sortzen duen sortzaile batek Bizkaian, zerrenda egiterako orduan, eta hitz egin ezkero euskara hutsean sortzeaz, demagun hor izaro bat kanpo geratuko litzatekeela, edo gero adibidez badaukagu Zea Maizen kasuan, abeslaria baden emakumea, baina gainerako taldekide gehienak behintzat gizonezkoak, orduan, eta horren barruan bebai sartzen da, zelan Aleitzek eta Marrek aipatzen duten, jotzat ematen dugu genero bat daukala, baina gaur egun behar bada zelan kudeatu behar da hori. Orduan, oztopo guzti horiek bilduta erakusketa prestatu dute, eta orokorrean urriaren 4an bebai bada landuko dugun gai bat. Aurtengo edizioan ere emakume sortzaile bat omentzeko intentzio duzu, eta aurtengoan Bizenta Mogel izan da hautatu duzuena, zer dela eta autu hori? Urtero omendu bat izaten dugu, lehenbiziko urtean Maurizio Aldeiturriaga Zabala izan zen, musikaria, ondoren Eulalia Baitua, argazkilaria, iaz Kristina Mardaraz, bertsolaria, eta aurten Bizenta Antonia Mogel Gezabala aukeratu dugu, nolabait urtero disiplina diferente bateko norbait omendu nahi dugu, berdin dio hilda egon zein bizirik egon, guk aitortza hori egin nahi dugu, eta kasu honetan, iaz izan zen bere heriotzaren urte hurrena, Bizenta Antonia Mogel Elgezabalena, eta erabaki dugu aurten berari aitortza txiki bat egitea, izan zelako nolabait guk dakigula, edo jasota dagoen bezala, euskaraz idatzi zuen lehenbiziko emakumea, eta aitortza egin nahi diogu bidea zabaltzeagatik, ezta? Eta berak ere betetzen dituelako adibidez mai ingurutan aipatuko diren beste izate hori eta ez unibertsala izatea, ezta? Garai horretan oso txarto ikusia zegoen emakume batek idaztea, eta bai betetzen ditu hainbat errebeldia, ezta? Sormena bai, baina azkenean bizigaren gizartean sormenetik bizina izan ez gero, sortutakoaren salmenta edo nolabaiteko irabazia beharrezkoa duze. Nola uztartu ditzakezue sormena eta sortutako horren kontsumoa? Non dago ezakit balantza hori? Gure kasuan, oso kasu zehatz batetik hitz egingo izut, lehen komentatu izut, zelako kulturrideia kooperatiba sortu genuela, Maria Gorkak eta Hirurok, eta hain zuzen ere egiten duguna da,
identifikatu genuen, lehen esan bezala, etzegoela plazarik guretzako, Maria Ribero da musikaria, orain dela 20 urtetik, Euskara gutxean sortzen duena, enkarterrikoa, Balmasedakoa, eta oso plaza gutxitara iristen da, bestea delako, nire kasuan bai bertsolari bezala, bai aktore bezala, behar bada errebeldia batzuk jantzita daramatzagulako, ez gara iritsi bai unibertsaltasun hori lortzera, igual bertso saio minimo batzuk eukitzeko, edo plaza minimo batzuk eukitzeko. Horren aurrean, erabaki genuen zelako kulturrideiak izango zela gure etxea eta etxetik nahi genuena sortuko genuela eta hortik ere sustatuko genuela eta kudeatuko genuela. Horregatik, nire sortzailea eta ekoizlea azken batean sormena sortzen dugulako, etengabe, baina gero ere txanponaren beste aurpegi horretan bagaude eta kudeak eta lanak egiten ditugu, bilerak egiten ditugu, udaletara joaten gara, aldunditara, edo behar denatea jotzen dugu, hori kudeak eta lan horiek egiten ditugu, koordinazioa, pixkat atzean dagoen hori guztia. Eta adibidez aurrek urtean ibili ginen emakumeak antzeslanarekin, Maria Ribero eta biok, hainbat diru laguntza irabazi genituen horra hau aurrera eraman alizateko, Eusko Jaurlaritzaren antzerki testuak, Getxoko Juana Bizkarra residentzia artistikoa, Zineleku eta Tabakalerarekin bebaizaritxo bat, horri esker sortu ahal izan genuen, bestela sortzea bera, zaila izaten da, nondik ateratzen duzu berez duinki sortzeko behar duzun baliabidea, Orduan, horretara sortu genuen, eta aldi berean zelakotik kudeak eta lan guztia egin genuen, diru laguntzak prestatzetik, obra prestatzetik, eta hau da, pixkat guztia egiten dugu. Eta ez dugu beste modu bat irudikatzen, gaur egun behintzat. Edo mugitzen zara zirkuitu zehatz batzutan, ez dakit pabellon 6en egon nahi baduzu behar bada zirkuito batzutan mugitu behar duzu, Arriagan egon nahi baduzu behar bada zirkuito batzutan mugitu behar duzu, orduan, gu saiatzen ari gara, eta aurtengo besten edizioak argi uzten duen bezala, elkarlanetik eta hainbat eragilerekin batera, bide berri bat sortzen, zirkuito berriak sortzen, espazio berriak, badagoelako lekua denontzako, ez? Hementxutzeko dugu gaurkoan elkarrizketa, Itxaso Paia, mila esker Amaikara etortzeagatik. Eskerrik asko zuei. Esker. Gaurkoan, KAK taldearen ahaztu bestearekin amaituko dugu albistegia. Gogoratu Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izanez gero. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte.